Hemen gauz, Itxuki Irratian. Kaixo danori, hemen gauze Itxuki Irratian, da gaur esperimento makala daku hemen. Bueno, den zuzenien gauze irratitik eta hemen dakun Scott daue zuzenin bebai TikToketik. Oso ondo. Okay. Hementxe gaude. Bai, hemen gaur zuzenien eta ongitorri entzulieri. Zer nago entzuten? Bale. Bai, probatzen ari ga. Ongietorri Scott Zúñiga jaunari, txalo bat erantzako. Ongietorri bebai gatoneri, geure bermiota raperue. Eta hemen eskoien daku geure Itxuki jakerra zital. Oso ondo. Aupa, Gato. aupa, txo. Da gaton audio hacker. Atxalde nori. Audio hacker, bai. Bueno, gaur experimento batekaz gatoz. Gato. Aspaldi Gato. aspaldi zetu zan duen Scott, hemen geure herrire etorzan arraina sokan, eta podcasta bai okintzu beragaz, eta gaur geure estreinaldi eta irratsaio piloto dan honetan, danok zari ongitorri, Itxuki Irratira, geuri eta zeuen edan irrati honetara, kaixo Scott irratsaiugaz. Skol, zirzan, publiko bat. Kaixo, Scott naiz. Ongi etorri mi esker gonbidatzeagatik Itxuki Irratia, denoi, Wichita. Posten naiz, zuek ikusteaz, eta ongi etorri nire zuzenera TikToken. Duela asko ez dute egin nire zuzenean TikToken. Orduan, hau da nire denboraldi berria izango laiteke. Eta, bueno, posten naiz dena azteko berriro hemen Itxuki Irratian, placer bat niretzat. Eta kaixo denoi TikToken, nahi badazue, nola esaten da komentario o mezu bat bidali nahi badazue. Bai, mezu bat bidali nahi duzue hemen TikToken, edo nahi badazue WhatsAppen ere bai, 994 392 577. Holan ez dago esaten inork Scott, Witchi, esan banan zenbakizek mesedez. Bai, guk esaten du Scott, normalien. Berriro, Witchi, Bai. hobeto. Bai, normalien. Ondo esan dago, Bai, ondo esan dago, banan, hobeto. Ondo esan dago, guk esaten du beti, 944 392 577. Hobeto. Deitu bebe bai alda hoi, telefonos. Bai, Telefonos. Da Witchik engo da horra adi. Bikaina, baina deitu nahi badazue. Lelau, Scott, zein da zure favorit kolor, gaurko? Zure kolore... Gogokoena. Gorria. Nego gorriak. Bai. Hori da. Gorria. Hor. Oso ondo. Horixe, txo. Horixe. Iruzkinak. Zer da iruzkinak eneritz? Mesua. Hori da. Bai, baina mesua Mezu ere bai. erraza gulertzen da. Hementxe dago TikToken Bai. eneritz moderatzailea da. Moderatzailea da? TikToken zuzenean moderatzailea bai. da. Orduan, dena, beti... Ignorantzi guztiz, zer da moderatzaile baten lana Bai. TikToken, zer egiten dago. Bueno, eske batzuetan Mesuak...
erradaz hitz egiten dute jendea, vale. orduan ea blokeatzen dut, kontrolatzen da, dena kontrolatzen da. Vale, Bai, vale. adibidez, haienak dira insultoak. Hori da, orduan, txalo bero bat eneritzen zat, mesedez. Opa, Neritz, opa. Opa, Neritz. Nongoa da, Eneritz? Azpeitikoa Azpeitxikoa. da, bai. Orduan, decline, don't show these for 10 minutes. Ondo zute zara zuian. Bai? Bai, zura botxa eta dana, ez da ondo. Ez da petxo baietz. Bai, nire bai. Ondo? Ondo entzuten zara zue bai. Ondo, bai, Perfecto. primeran. Orduan, azteko, nor naiz, Scott Zuniga naiz, estatu batuarra naiz, eta Mexiko beria jaio nintzen, non dagoen, mendebalean dago estatu batuetan. Eta gero, Utahan eta Texasen hasi nintzen, baina hogeita urteekin Cadizen Andaluzien bizi nintzen gaztelaniaz ikasteko. Eta han nire laguna esan dit, Scott, badakizu zure abizena, Zuniga, euskalduna da. Eta esan dio, zer da euskalduna, ez ere ez nekien, momentu horretan. Eta esan diot, bueno, hiperaldekoa jende dira, beste kultura dute, beste hizkuntza dute, baina oso arroak dira zure kulturaren zat eta oso polita da. Arroak? Como Arro daudela nor bere Sí. kulturigaz. hori da. Ze ondo, Ez que, hau da nire lehen aldiz beste jendearekin. Barkatu, Justo. Scott, badakizu euskaraz eta kadiztarrez zenbaki bat berdin esaten dela? Zer bat, no, ez. Esan hau, zelan da. Sei. Ez dut ulertu. Baina ulertu nahi dut. Berdin esaten dela. Kadizen eta Euskal Herrian, Bai, zenbaki hau berdin esaten da. sei, Sei, orduan. 6, ez dute 6 esaten, 6. Sei. Sei esaten dute, bai? Hor dago grazia. Eta, Okay. eta Cadiz, Kai, Kai. Portua euskeraz. Egia, kai, Sí. kaia portua da. Sei, bai? okay. Portua da. Ulertu dut, mi eskela saltzeagatik. Badakizu, hor Bermeon, kaian, Aha. badagoela batun deitzen den taberna bat, eta hor badago kaditar bat, Gaitano. gaitano bat. Oso ondo. Ke horre- batzinazo. Ke batzinazo. Euskadiz. Euskadiz. Hori da, Euskadiz, ongi etorri Euskadiz. Saria polita izango laiteke zuzenean bat egiteko Kadizetik egun batean. Idea da. Euskadiz. Euskadiz. Bueno, bizikleta hartu eta bagoaz. Bueno, ide hona, zergatik ez, bizitza labura da. Ok, orduan geroztik nire bizitzeko helburua da ondo euskara ikasteko. Eta orain nire euskara bikaina da, noski, Orduan denbora da euskalki bat ikasteko. Bueno, eta noski zein euskalki ikasiko dut. Bermeotarrez, noski, logikoa da. Orduan, baina ez dut ulertu eunukeun euskalki eta orduan nire lagun Iban hemen dago nire irakaslea izateko. Orduan, Iban, azaldu mesedez. Bai, zer guzu batuaz edo bermiotarrez itxie? Dena buruz. Bueno, zeus errespazun ulertuten esan, bale? Venga. Ia, jentik itzen dagoena da erretu euskalkizek eta herriko izkerie. Ze euskalkizek gitxi dauz. Adibidez, Mendebaldiku edo Bizkaiera, Gipuzkera, bai Siberotarra edo Zuberokue, Lapur Nafartarra eta Nafarra. Haurek esango lekidiez euskalkizek. Vale. Eta gara guk herriz danitzen duzenak esango lekide euskalkize baino bat bera egongo lekiden, Umeak bezala. bai. Vale. Oda, azpi euskalkize bezala. Bai, guk esaten zagu zukalki. Zukalki. Bai, zukalki. Ze, Amuriza, bertsolaria, Bai. bertsolaizedan batek esan zauen, Aha. gukitzen duen ez dela euskalkize, zukalkize baino. Eta, bueno, orduen hortik hartunde, txantxa moduen edo broma moduen, esaten du, guk zukalkize itzen dule, da ez euskalkize. Bueno, ez da bakarrik bermiotan. Zukalkize da, bai, Bai, como cocido. Bai. Bai, okeligaz itzen dan
lapiku edo. Como puchero bezala, edo Bai, zer. bai. Ondo. Pentsatzen dut ondo ulertu dut. Orduan, mi eskera saltzeagatik, eta nire ustez, eske jende pia bat galdetu diot, zein euskalki ikasi behar dut. Eta bueno, eske erantzun asko eman dute, Bai. Dizkidate, bai. Baina dute ondo dago. Dute, bai. Dizkate dute. Bitu hori da Amuriza. Ikuste zuen nor da Amuriza? Hori da Muriza. Nor da Amuriza? Ez... Bertsolari... Bertsolai bizkaitar bat, Aha. Azaldu. eta berare idazlea da, eta egin izan ditu, zelan da, itzulpenak. Liburuen itzulpenak ere egin ditu. Ah, polita. Hemengoa da. Bai, bizkaitarra da. Ez dakit Bizkaitarra. zerri, bai, iakarte madaben. Xavier Amuriza. Bai, amore bieta, no? Bai, zornotxa etxano, bai, amorite bat etxano, zango da horreko, bai. Ondo. Ze polita. Zergatik garrantzitsua da euskalki bat ikasteko niretzat. Bueno, batua ikasten ari naiz euskaltegian. Bi ikasturte pasatu dut euskaltegian. Eta, bueno, nire A-B lortu dut. Nire maia, euskarazko maia lortu dut. Eta ikasturte honetan pentsatu dut, zer egin nahi dut? Jarraitu euskaltegian o zerbait desberdina egiteko. Eta pentsatzen dut, agian niretzat hobeto izan egongo laiteke zerbait desberdina egin. Orduan, aste honetan kolaborazio gehiago egin nahi dut euskeraz. Lan o bideoak edo zer. Eta noski, beste esperientzia da, beste aurkera da. Eta pentsatzen dut nire maia, bueno, ondo batzuetan ez dut dena ulertu, baina nahiago. Bi urte eramateko ondo, Bai, Ni ez. oso, total ondo itxezu. Hau da oso ondo, bai. Segi. Bai, lorak botaten, lorak. Lorrak botaten. Bai. Na, baina eske asko gustatzen zait, euskera Hau da nire- eskotzun llega euskaltegian? Bai. Aha, euskaltegian nago. Aha. Hor pentselik pultsuek, Eta hor da? pultsuek botateko. Entzuten dago. Abitu sakara, Irudi. Bai, aha. Hau da nire musika. hau sakara da, no? Musikarien naiz. Ikusten ez dagoen antzat gutxi dago hemen. Bai, iruditzen ikusten dago, botatzen. hemen, bueno, Ez, gero bai, gero ikusko jentia da. entzuten bakarrik alda egon, orduan Claro. azaldu bai, eskoten musiki erakusten duela apurbetan portadak. Bai, mintxo torre eskotzun llega, da, kriston. Eta gertzen da hor 20ko argazki bete dela. Bai, Atxineko, da, noiz hasi zinen euskaltegizen, etorri eta segiduen? Etorri eta gero uda bat pasatu dut. Maiatzaren azkenien etorri nintzen 2023. Eta gero uda pasatu dut, eta gero hemen hilabete honetan hasi dut euskaltegian. Ikasturte bat egiteko, eta gero udan pentsatu dut, bueno, ondo pasatu dut nire lehen ikasturte euskaltegian, baina eske nire maia ez dago non nahi dut. Orduan bideoak hasi egin nahi dut TikToken, eta gero pixkanaka. Ba, azkenin praktiketi da. Bai, euskaltegi esaten zunin barnetegi zen. Oraindik ez, baina ez. nahi dut. Bale. Agian datorren udan. Baina. Esango txut zein zen barnetegiriko biena. Bai. Barnetegiriko biena da, astero juen, parrandan, Bai. jairik jai. Zer da jaili jai? Jairik jai da, Jairik jai, joatea. Jai. Vale. Bai. Mhm. Adibidez, De San fiesta, Juanetan, bai, San Juanetan Bermeon, Bai. San Pedro Mundaka, eta horrela doa, Barnetegi honena. aldatzen doa, Eta gero eta azkenik- gaina kalimotxo apur batekin, ba, hobeto ikasten da, bai. You had me at Kalimocho. Ondo? Bai. Ze ondo? Bueno, plan ona da. Probatu duzu kalimotxoa? Edo... Noski. bai. Lehenengo gunean, ez da? Eske badakizu, lehenengo ez dut nuen probatu Kalimocho, porque ardo salia naiz. Ja, Ja. Coca-Cola ardoari. Finito naiz, eske nola Ja. esaten da uva? Matcha. bai. Matcha. Eske niretzat pobre matcha, echas Coca-Cola con vino ardoarekin. Ardoarekin. Bai, baina Pekatua da. Bai, hartu bideana da
Baina- ardo esain ona, Bai. hau da, Bermeon esaten du, popertxakue, purbet. Poper- Purbet, ez dela hain ona, Tetabrik. popertxakue. Popertxa. Tetabrik Poper- Eta Pertsua. gero koako Ok. ligaz nazta. Bai. Popertxa da Bermion, holan... Kalitatea... Ardo de mesa. Fake. Ah. Ardo fake. Ez, baina ez- Kasi, Baina ardo ez, txarra. baina ez da ardoa izan behar. Izan daiteke apuntu nahi edo dut, zer. nola- Edo zer, bai, izan deke Edo edo zer. zer. Nola idaze? Popertxa. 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 Bai. Nire... Zo Nire... zer, ez dana hain oso ona, holan, erdi erdizku. Ez dakona kalitate ona. Bai. Edo zer. Esan aldut, nire irratiko zuzenean popertxa da. Bueno, No, nire zuzenean bai. ona da, profesionala da. ba, hori da. Bitu amendaku, popertxako ardo batzuk. Ah, vale. Popertxako- Popertxo es como knockoff. Popertxa. Don Simon. Bai, Don Limon. Don Limon, barkatu. Etxaguingo propagandarik. Bai, Don Limon. Don Limon bezala. Bulpiko gaztelua. Aha. Zelan da beste batzuk. Kalimotxon lehen Ogoño. tragorik gozoena. Bai, hori nok esan da hori? Hementxe, TikToken, hartzi esan du, Kalimotxoan lehen tragorik gozoena. Bai. Egia da? Gasadakola con Coca-Coliek. Eta batez beuden, Coca-Colik. Coca-Coliko. beruegaz, Aha. tragotxu bet kalimotxuna ondo sartzen da, bai, elegante. Bai, lehenko trago edino, seguruena, gasadakola con... Bai, bai, da, emotentxua, txispetxue. Bai. Begizetan Bai. lehiue. No, baina benaten Ez dira. egia da. Eske probatu dut uda honetan San Ferminen nire lehen kalimotxo. Ah, bai. Eta geroztik, eske... Bai, San Ferminetan ez da ongo kalimotxoriko biena, Da, Kalimotxo hartu mizu leko Bueno, on baten, ez... bezke gustatzen zait, orain gustatzen zait. Ez erraza da edateko. Bai, Erraza da, esan behar dut. bai. Eta, bueno, geroztik agian kalimotxo gehiagi edan ditut. Pero bueno, ok, malo, muy malo. Bai, se topa dotor ardau bat, dako nahi zenburue, malo, bera. Da, ze ardau da guztien datxune, hablan, badako zu? Krianzaren bat edo guztien datxune, edo Ribera de Duero, edo... Ribera de Duero nahiago dut, Bai, atsegin dut. porbazu... Baina nola esaten da, bineda txikia dago Nafarroan, Bai, Luis, nola du izena, oraindik ez dut gogoratzen bera izena, baina eske txikia da, baina como underground da. Underground, bai. Pizka eta Gure lagunek gomenduten daue Emilio Moro. Emilio Moro, ona? Bai, porbazu? Ez, Ba, apuntatuko dut. Bai. Kauen la leche karrin bisa baten gaur. Emilio Zer, Emilio Gure Moro. lagunen ardaue hemen, zuzenien probateko eskote. Binoak, Ardua. Lagunetako... Ah, bai, badako. bategize. Ah, bai. Bai, raperu eda, bitu, apunte bai, gero erakutsiko txut, hemen. Nola du izena. Tximu. Tximu rap. Tximu rap? Entzuzu, tximu... eta Tximu da tximinoa. Tximinoa. Unga. Como mono? Mono, Bai, bai, tximu bai. rap. Eta da, bera daukau familiak upategi bat, Aha, tximono. Eskuernagan, Hori Kandido Besa. Aha. Upategia. Interesgarria da. Eta familiko upategi Ah, bai. hartau, eta karrin duzkun, da estudio dizuen dago, igritxeko. Bezer, Aukera ona izan Ribera da. de Duero edo ze ardau mota? Ez, honek, hor, hau araba herriosa da. Ah, bale, Interesgarria. araba risa. Araba da, bai. Ze marka da? Kandido Besa. Kandido, Besa upategia. Zegas. Bai. Ondo. Kandido. Esan behar dut, jarraitu nazazue, kaixo Scott naiz, jarraitu nazazue TikToken, Instagramen, Besa, eta besa. orain YouTube nahi badazue, eta orain itxuki erratia jarraitu mesedez, itxuki.eus, TikToken, Instagramen, eta dena plataforman. Ez, TikToken hon dinoz gauz. Instagram, Instagram bat. Mastodon eta YouTube. TikTok ez. Ez. Oraindik ez. Bueno. Helduko gara. Bueno. Etorkizunean TikTok ere bai. Zupa oso bat aurrera, osea, ja... Bai, eske- Bueno, experto bazara. ya que Bai. gauzen hemen publizidea ditzen, Bai. Kandido Mesan, Aha. upategizera, Mhm. igual gatonek aldau egin kantatxu bet. Bai, tximuna besti bet aldo goi mine, Venga. Aprobetxa eta... Venga, besti bat. Guazen. Eskotekan eraztau ezetuten, Zer? tximu, nolan. Venga. Orain, a ber, hemen dago. Jarraitu eta partekatu mesedez, nire Amen. zuzenean, Beste- zure familiarekin, sare sozialetan kaixozkat, hori da mia eskeren eritz. Sare sozialetan kaixozkat du izenen nire kontuak.
Bueno, abestiz elegidukotena beste animali bategaz da, bale? Wow, Txialtxak chimuta gato mierda. auxiliarran Maite ditut maite, wow, gure bazterrak, baina jada ez dut entzuten goizetan kantari eperra. Hain zabalak, zein ederrak, baina jada ez dut somatzen gure arbasoen kondairen garra. Duela aski galduta dugu iparra, da zelardiko akerrak jada ez ditu okerrak adarrak. Urratxak arraitzeko bota dituzte oke apurrak, guaien bidean baina bide lapurrak, oh. Izerdi patxetan baie, izerdi hotzetan uliek tentes, gau ilune baie de frente, como ausente, aquí la música se siente, entzuna turien zarata kendu edo bente. Gulerrutan fin, kuadernutan fin, bidino gia purrek botaten basauz, ez aitzute baituko nik, cada uno con su luz, cada uno con su cruz, infernuko bidi buruz. Ateak itxita eta leioak zabali. Asko pasata baiezkoz makalik, bidie sortuten gabiz gu betirani. Bizarra azita baina aurrak oraindi. Begira, Ikari sartuten ez panai, Kaixu Scott ezin zuzenean. kasu faltsutizen ez panai. Edukazioa ona, Danakuda uien, hartzen duzue. Ardoen buruz hitz egiten dugu, ekologikoa, dena eske bizitza mundu polita da. Eta ez da programa normala nire zuzenean. Orduan, ez aldu mesedez, gatom zergatik garrantzitsua da abesti hori gure ez da bai da. Abesti hau garrantzitsue da, ze berbetan egon garan Kandido besa ardue da, tipo entzuten egon garan tipo honen familiko upategia, Bale. bodega. Hemen guak dira. Hemen guek dira, arabakuek, Arabarak dira. Oso ondo. eskuernakuek. Eta bera raperue da, torragaitxiko goratu gara berataz, eta epini dugu Tximun abesti jo. Hau da, Tximun. Pareta anitz. Pareta anitz. Pareta taldea da o da raperoa? Ez, abestiaren izena da Pareta anitz, eta da raperoa da Tximu. Tximu da. Bai. Gale, azkenien ulertu. Eta hau da, berak eta biok egin dugun kolaborazio bat, eta bideoan ikusten da bere upategia, bera upategitik. Bideo jarri alduzu? Maztegia, bai, pinan Gutxi? dau. Bai. Bueno, orain Bai, bitartean. laster bermeotarrez aldatuko dugu, baina orain, Bermotarrez ikasten. baina orain, pixkana denbora daukagu. Come on. Feel the vibration. Sare sozialeak, Kaixo Scottek eta Txuki Irratia, mia eskeren neritz. Scott, askoitiarra naiz ez, azpeitiarra, barkatu, askoitiarra zara, askoitiakoaz zara, eneritz, barkatu. Azpeitia izan dit baina. Zelan da bidizue, Gatom? Gatom, zelan da bidizue? Pareta anitz. Partekatu zuzenean, euskaraz hitz egiten dugu, zerbait hobeto TikToken, pentsatzen dut ez. Orduan, partekatu nire zuzenean, zure familiarekin, zure lagunerekin, zure ex-ekin. Lagunek kas. Bermio lagunekaz. Gaur, Ah. gas. Kin Gas. atxizki hori, bermion da, gaz. Ok, Edo gas o kas. Bai. Bueno, bizkaieraz, Bizkaieraz, bai. Ok, Bai. zure lagunekaz, zure familia gas, Familie gaz. Familie gas, bai. familia gas. Ez que igual DX-en asunto hori espliki bitxagu, Bai, no? lehen espliketxate apurtxuet. Lehen azaldutxute Bueno, DX hori ez. azten behar dugu. Bai, hasiko gara bermeotarre, venga, ba. Ok, orduan, hemen txenago bermeon, eta euskalki bat, zuzkalki bat, Zukalki. zukalki, hori, putxero bat ikasi nahi dut. Lapikua, bai. Orduan, klasea hasi aldugu. Okay? Ni Ados. ikaslea naiz. Ikaslea naiz. Nik kasu honetan, Iban eri txiko txat hemen kontrola, eta gero... Ok, Iban izango orduan, zure irakasle number one. bai, number one, ok. Baina, Ni ere aldi beren ikasle nahi beste batzuna, hori esan Bai, bida. hori beti. Beti dauk bat, ze sorte daukat, ha? Bai. Ze sorte. Poste naiz. Ok, eta prest nago. Nik ikasle ona naiz. Orduan, bueno, hori... match perfecto, ha? Bai.
Hori Bueno, demostren bide, eskotek hainbat hizkuntza dakiz. Bai, ze hizkuntza dakizu, zein Euskararekin bost. Euskararekin. Euskaria bosgarna, ezta? Azkana. Hori da. Eta bermeotarrezekin 6. Sei, bai. Dakizu espainola, ingelesa, frantsesa, esan zu? Mexikoa. Ah, bale. Mexikoa. Wey. Nik mexikarra badaukate bipotea, baina gehiago. vale. Eta wey. Güey, no te agüites, güey. No mames, No wey, mames, eta... güey. Gáchate, güey. Ja. Eta ingleses, frantseses, arabe, Ah, bai? Arabiarra ere bai? bai. Zelan bai? Ona, bueno, nire maia abeda. Ez da super ona. Lehen hobeto izango nuen, bai, zen. Baina, bueno, hitz egin aldu. Zelan ba, montzun arabiarrez ikastera, edo... Zergatik? Bai. Sirian bizi nintzen. Ah, bai. Aha. Siria hartzen. Siri hartzen. Siria sartzen ari zara? Siria sartzen ari zara, bai. Ez dute lertu, Siria da, txantxa egiten ari zarela. Txantxa? Bai, Siria sartu da txantxa egitea. Ah, okay. Bueno, behar mehon ez, batua Okay, batu ez. Bueno. Eta gero, bueno, han bizi nintzen, Sirian, Jordanian, Libanon, Egipton, denbora asko. Eta gero, bueno, orain euskararekin bost hizkuntza. Bost, eta gaur 6 ezta? Hori da. Zelan- Bermeotarrezekin, bai. Zelan esaten da bro bermiotarrez? Txo. Txo? Ah, Bai. Oson. Txo. Ikusten, TXO, ezta? Bai, hori da. ondo, Ok. bai. Apuntatuko. Txo. Badakizu hori nondik datorren? Ez. Lehen esaten zen txo edo itxasontzietan Mhm. gazteena edo lan garbitzen egote zana, bidaltzen ebena hartu hau, ekarri hau, bota besti egin tan. Hori zan, Morroi jote zen morroi, izena. bai, edo txo. Zer da morroi? Bekario, inglesez Bai, zelana. bekario moduan, itxasontzi batean, Bueno, bekario. imaginatu, mila Bueno, behatziro eta pikuan, Bai. itxasontzi batean, Aha. Noski. 13 urterekin ja lan itxen eben, Bederatzi gaz be, bai. Bederatzi, Bederatzi orduan- urtegaz, itxosora. da hori zan, Itsasora. txo, ekarri, txo, Txo. bai. Errazagua da. Baina, berak inoiz ez dago esango txo jente nagusi bateri. No. Osea, Ez. Intern, Debekatu da. debekatuta, trainee, Debekatuta da. apprentice, Mhm. Zein? no? Oh, teaching? Intern. Bai, Intern da. Bai, txo. Como un bai. stage. Bai. Stagero. Ez dakitzena da txo txikiton laburduri badan. Ah, txikito. Chiquito, txo, Bai. agian. Chiquito. Bai, intern. Eta harinago esateko, Aha. ze Ja, txo. bermien ditzen duene da Dana berbak laburtu. eta laburtu, Bai. eta berba bat baino gehiago batun. Vale. Hori izan datxo bustidura izan datxona euskeraz. Oso. Ah, Da, lehen, Bermion artistekara bustidurek lehen itzen. adibidez esaldi bet, esaldi bet egitzeko tal, eta, karo, esan zat, egingo dugu eingu. Ja. Hori da. Da hori da, bustidura hori. Bai, historia bati Bai. ipini dut. Hori da, hori eingu hori da, egingo dugu, Egingo baina dugu, eingu. batunde. Bai, Hori txikiagoa. bermion pilo bat, Bai. pilo bat itzen da. Oso Bai. ondo. Eta, ok. Non hasi behar dut bermeotarrezekin? Non zer da Bermeotarraz? garrantzitsua jakitzeko? Garrantzitsuena da, Bai. zeuk ere biltzen zuen berbak edo esaldizek Mhm. aurrek esatia. Adibidez. Zeuk esango zu zer esatezun Bueno, normalien. adibidez, egunon. Bueno, egunon esaten Bai, du, bai. bai. Ok. Adibidez, Adibidez. goizien, zu ez ogi erosten, egunon, emango didazu ogi barra bat, no? Bai. Batu beraz, bermiotan Ogi esan barra da. bat. Egunon, emongo stazu ogi barra bat. Oh, man. Kada, emongo ostazu da, emango deustazu. Vale. Da, emongo ostazu, claro. Emongo ostazu. Emango deustazu. Dena como Bai, Bai. osmosis bezala. bai. Ze ondo. Claro. Bitu adibidez, badau berba bat gipuzkeratik datorrena, Mhm. bermiotar esaten dune, eta da nahi. Bai. Guk esateko naiz, Aha. ze bizkairaz naz esaten da bien. Nas. Naz, N-A-Z. Nice. Scott Es Nice. que Scott Scott Nice. Nas. Eta esango lekizu, eskot nahi. Aha, Scott Nye. Bai, Bai. bermiotan Eta hori da- zeta barik.
Bai, dator- hori hartzunen Hori da- adibidez. bai. Scott naz. Baina hementxe, Scott nahi. Bai. Eta hori nahi dator Aha. gipuzkeratik, naiz eta Zeta gardu da. Bai, ez eta galdu da. Bai, zeta galdu de bai hori da Gipuzkoarrak etorri zilakon Bermioko baserrizek beteten, eta, bueno, abeltzaintza eta eitzen, eta Bermion geratu zen, hori naiz nahi. Ze polita. Ok, Scott nahi. Ongi etorri, nire zuzenera. Neuk ez da hartzi. Zer? Ez nekin hori. Barkatu. Haupa hoi hartzun, hori da. Barkatu lagunak. Ok, cool. Adibidez, Scott nahi, zer gehiago. Adibidez, zure egunerokotasunien egote zara hor TikToken berbetan, ez da? Ba, adibidez, egun guztot euskeraz, bermiotarrez azaldu biden gauze bat, ala, ze askotan liu egoten da. Adibidez, etxea, Vale. ea hori bermion bihurtzen da ie. Ok. Etxea, bada, Ea? bermion da etxie. Etxia. Etxia. Vale. Ie. Entzun dut. Etxia noa. Ez, Adibidez. etxera Etxea noa. noa. Etxera noa. Hori berdin, ze da nora. Nora, bai. Baina bakarrik esateko objektu bat, Bai. etxea, Mhm. etxie. Ea hori da bihurtzen da beti ie. Aha. eta adibidez, Aha. ia bihurtuten da idze. Vale. Idze. Hau da, ogia, ogitze. Bai, Ogidze. Ogidze da. Bai. Ogidze. Ia bihurtzen da. Egia, egitze. Wichita, galdera badazu. Bai, nik takot bat zuentzako. Vale. Adibidez. A ber, kamera aldatukot. Lela hau inglesez esangot. Ia, ondo urte demozte. Ze Wichitak itzen dago oso txartu inglesez. Esango zandan. Pentsa dauela tipo bat, izena daukana Juju. Juju, bai? Scott, Gaton, Sital, Wichi, eta beste bat, Juju. Vale. Ba, esango zandan. Juju went to John's house to eat beans. Ok. Bermeon da, Aha. Juju janda Jonen etxera injabak jaten. Oh, boy. Juju, junde. Ezta? Doz esan zu. Juju junde, Oso garantzitsua da. bai, Juju went to John's house to eat beans. Vale. Da, Juju Jonen Jonen. etxera Etxera. junde Junde. injabak Injabat. jaten. Jaten. Wow. Sei politxe. Intxaba da, Sei indabak, polixe. edo Sei babarrunak, polixe. edo... Bai. Sei politxe. Ba, gero beste bat, bai, John Merijandi janda junde. Hori da. Ah, vale, claro. Izan da, junde zon. Merijanda da, Askaria. Askaria da merienda. Bai. ba, Merijandi esan bermion da da Merijanda. Merijanda. Bai. En vez de merienda. De merienda, bai. Merijanda. Vale. Politxe. Oso politxe. Orduen, nik hor, zureko hor apuntako neban. Ea, bardin, a, ie. Ez? Ea, berdin equals ia. Ia Ie. or ie. Eta ia... Horrela, ez da? Bai, ea, berdin, a, ie. Badakizu, Ikasi eta ikusi. ikusi eta ikasi. Ikusi bai. eta ikasi. Hora. Eta gero, ia... Artzi. Ze, no? Ize, bai. Ize edo ze. Nire bai. Ja, bueno, Nire bai. Osea, ize, John, ezta? Artzi, zer moduz? Ize. Artzi, zer moduz, Artzi? Bass level, noski? Bass level. Boseko maia. Maian gaude. Ok. Adibidez. Hementxe nago. Online ez da lentzuten. Orain ez da entzuten? Ez, Online. hor bai, behar bada. Online ez da entzuten. TikToken bai. gure baina- hotxa? Jonek esan dozte, en la radio online, nada. Oh. Entxufeta hau, no? Jarraitu nazazue, Beste kablia, hementxe no? gaude TikToken, eta nire kontua skotzuniga da, kaixo Wikiki skota, digitalki mimizu. estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz, baina gaur, ari nahi. Euskara ikasten ari nahi, estatu batuarra nahi, euskara ikasten ari nahi, Ahí está. eta orain nire lehen zukalki ikasten ari nahi. Zukalkize. Zukalkize. Zukalkia. Bai?
beste bat, apuntatzeko, sukalkia da sukalkize. Ki, Claro, ia, ize. Ije. Horrela? Derekin. Derrekin, holy Nikes. Ok, Hori da, Erle bat bezala. Zzz. ingo txuk buruek errementa. bai. Hau da, explode. Bai, Buruak hori da. errebenta. Explore, Aberixe ingo atxo burue. Ikusi eta kasi umeak. Ia egal ije. Oso ondo. Ia, zueri bizori, galdera txubet. Bai. Bai. Zeitzik, nonork inglesez gudauen esan dakile, esaten dau, my Taylor is rich. Hori... Zer da hori, zer da My hori. Taylor is rich. Bai. Zuk ez entzunezkot? Noski. Zer da hori. Hori nondi dator? Hori ez dator... Francés. Francés. En francés es como len. Patua. Batua? Frantses, Bai. danza fran- Es que Saldi, como hay un gato en mis pantalones. Aprendemos en castellano, ¿no? Ah, vale. Ah, vale. Pero zuek, ingleses ikasten ari zarete, my Taylor is rich. Esaldi que... Ja. Chorradas, es que... Ez que ze Taylor da Te- tostune, no? Edo sastri edo, no? Sastre, hori da, sastre da. Ah, bestu jakin. My Taylor is rich porque... como- Hau da, esaldi desastrea Desastre. ingeles ikasteko, ezta? Bai, agian. Desastre. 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 Da hori. My sastre es un desastre. Horregatxik, pentsate zunien, sukalkia ikasten ari naiz, izango zan, sukalkize ikasten nabil. Ja. Bai, berriro. Sukalkize ikasten nabil. Zukalkije ikasten nabije Nabil, ikasten nabil. nabil. Vale. Baina hori dator ibilitik. Ibili. Ibilitik, bai. Ze ibili Bai, bai. erabiltzen da ere bai Nabil. gauzak egiten. Baina Ari nahi, batueraz bai ibil. erabiltzen da, ezta? Nabil. Artzi esaten du, ¿dónde está la biblioteca? Esaldia garrantzitsuena da. Ah, bai, gazteleraz, ez da Bai, ikasten eske, denean. hori da. Bai, ¿Dónde está la biblioteca? bai. Hay un gato en mis Eta, pantalones. Orain bermiotarrez izango zan, ¿dónde está la biblioteca? Non dago bibliotekxie. Liburutegie. Non dau, Liburutegize. Non dau? non dau, Non dau? liburutegize. Liburutegize. Liburutegie. Liburutegia Hori ondo. delako liburutegi Pix- apuntatu. Bai. Ikusi, liburutegi. Baina ez apuntatu. Liburutegi? Ez, Teigi? ez gauza da, liburutegia badakizu zer den, ezta? Bai, Liburutegia. noski. Biblioteka da. Ian bukatu denez, joan behar zara iako txidorra, txuletara, Bai. eta ikusi, bale, liburutegia. Liburutegia, bai. liburutegize. Hau da ez duzu apuntatu behar Bai. izena. Bera. Non dau? Dau. Non dau liburutegi. Liburutegize. Teige. Txo. Liburuteige. Non da Uste liburutegize, txo. como portugués bezala. Obrigado. Obrigado, ótimo. Nik uste Mais dut, komuna, nik uste dut, etxoela itxiko ez da, be... Donostire bueltan zuten. Bai. Huitxi zelan da Donosti Bermion. Ah, bai, Bermion Donosti da Dolosti. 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 Elegaz. Benetan. L. Dolosti. Bai. Baina ez Eta Santander Saltalder. da Sanander. Benetan. Sanandere. Eta Sanander. eta Guggenheim da geure eugen. Gure eugen. Geure eugen. Bai. Geure eugen. Bai. Hori da, jende nagusiak ez dakielako Guggenheim esaten. Bai. Borrun esaten dabi, zer da errezen aldunezan geuk antzekotasune dakona? Antzetako Ba, geure gehiagoa. ugen. Geure eugen. Geure ugen. Geure eugen. Geure eugen aure. Geurugenez. Geurugenez. Urdai baien. Hori da, bai. Geure ugen, Geurugenez urdai baien. geure ugen stop. Kanporra. Barras. Geure ugen stop. Kanporra. Hori da. Geure ugen, Guggenheim urdai stop. bai, geure ugen stop. Gure eugen. Ez que... Ez da bai da hau oso teknikoa da. ez da? Eugen da izen propio bat. Eugenio. Eugenio. Eta geure eugen da, como esateles, geure Scott. Ja. Geure eugen. Ba. Joan naz ikustera esposak eta bat geure eugen. Ze ondo, ze ondo, ze ondo. Ikustezu segatzadan bermiotarrak be ez dakigule esaten.
Hau da, hain zaila da bermeotarra, bermeotarrek ere ez dakigula bermeotarrez hitz egiten. Benetan. Bai, ikusten duzu. Bueno, bai, bera zein ni, ez da... Begira. Bueno. Azkar hobetzen ari nahi. Bai. Bermeotarrez. Baina irakasleak onak... Bai, adibidez, hori bai, hobetzen, Bai. ez da erabiltzen. Hemen, Tuten. hobetuten. Ok, azkar tuten ari nahi. Txen hori da tuten. Azkar tuten ari nahi. Azkartzen, azkartuten. Bai. Azkar tuten ari nahi bermeotarezekin. Bermeotargaz. Bermeotarraka, ez da, bermeotarrakaz. Harin hartzen dago, Bermeotarrakaz. Harin hartzen dago eskotek, Bai, harin ikasten dago. Bai. Harin ikasten dago. Abile zara. Abile. Ok. Abile da trebea zarela. Berriro, teutaraz? Hobetzen? Tutar? Hobetuten. Bai, hori da, txen Txen. da tuten. Txen, Tuten. berdin, tuten. Tuten, bakarrik. Ez, adibidez. Azkar tuten. Hori da, azkartzen, hori... Azkartzen? Atxizki hori txen, Aha. bihurtzen da, bermeotarrez, tuten atxizkia. Orduan, azkar tuten. Tuten. Azkar tuten. Ari nahi. Aspertzen, aspertuten. Azper tuten. Bebrinon ez du desaten askar, ez da? Azkar ez du zaten. Bai, Harin bai, esaten du, bai. bai. Adibidez, zer esan da... Aspertu, aspertzen barik, aspertuten. Hori bai. Aspertzen esan beharrean, aspertuten. Azper tuten hobeto. Bai. Azkar hobetzen ari. Eta aspertuten zela Esan nahi esaten du. da witxi bermion? Azkar hobetuten, ari naiz. Abrusidu. Aburridu. Ah, bai, azarratu. Ok, begira. Ikusi eta ikasi. Nire burua lertuten. Zein izan zu? Bai, hartzi Enfada. nire bai. Ah, vale. Nire burua lertuten. Errementaten. Bueno. Errementa, pum. Bai. Scott, zelan ikusten zu? Igual alda hoi galdetu zure tiktokeruek guk itzulduteko hitz bat, adibidez. Adibidez, lagunek. Bota hor tiktoketik. Bota hemen TikToken hitz bat eta itzuliko dugu Bermiotarrera. bermeotarrara. Adibidez, oso guapuek dauz, Bitu. Bai, Zelan da, alua? zer da alua? Alua? Zelan da inglesezia. Pussy, ezta? Pussy, bai. Pussy da oso... Pussy... Please, boys, please. Bai, Pussy oso guapo da bermiotarrez. Ojabiko librue. Jabiko libru, Ostras, Bai. nizuzakin hori, Ez? Bai. Jode, bai. Badauz... Berriro, oso garrantzitsua da. Horribiko liburua, These guys. horribiko liburua, horribi, Book of 2 pages. book of 2 pages, da Pussy. Beste izguapo bat, adibidez, zital, holan, berak asko esaten dau. Zein. Semaforue. Semaforue, Mundekako lorules. Mundekako lorules. Da oso guapo. Segura dago zan. Jodite. Osa, aberriziako zule buruan. Izorratuta edo. Bai, edo... Bai, Bai, hori, izorratuta edo... Izorratuta edo. Bizkarra, guk lepuzat, du, mundekako lorules, dako. Wow. Edo... Bai, eski. Ni bai esatu eta honek zegutin jozulez, Ez da beniko... Aberrizita. Ok, adibidez. Da, bueno... Bermeo neska bat ligatzeko nahi dut. Ok? Ekin. Ezin je, hori Holy shit, ezin je. let me try that Kambize, again. temie. Ezin Berriro. esku da. Ezin eskoa. Ah, bale. Bai. Gana zu... Debekatuta da. Ez, debekatuta. Alda, bai, da oso gatza, Ez, Oso bat. atara bizu C2 bermiotarra horretarako. Zer da C2? C2 da A, B, Bai. A bat, A, B, Niri B mai- bat, ba, C2. Bai, bermiotarana, ez euskara bat bua. Vale. Bueno, Gatxada zaila. Gatxa, zer da Gatza? gatxada? gatxa, zaila. Como... Bai, baina ekisegaz. Bai. Gatza, Bai, gatza. Tezeta? Gatxa. gatxa, Gatxa. teixa, Ah, da gatxa da. Gatxa. difícil. Zaila, Gatxa, bai. zaila. Gatxa da. Gatxada, bai. Zergatik? Ah, galdera ona, Bai. Galdera ona. Ez dakitx. Dakigu. Nondik adatorri, bufidari, pez. Gatxa.
Igual ez da bakarrik Bermion, No. Bizkaia. Bizkaia osoan. Bai. Bueno, nire eskalagune adibidez muntakarra da. Ibanena, Martekue. Eta gatonen... Ez, niri Bermiotara da. Bermiotarra da? Beitu? Mezuen, Gatonena, Naparra. oso ondo. Eta bueno, eta zurie, zaztasun Ongi. eskalagune dako zula orain, ezta? Eskalagune dako zu? Bai, baina beste aldiz hitz egingo dugu. Ez, bai, Nire beste bizitza aldi batean. pribatua buruz. Vale. Ezin jezan ongoa dan. No, ezin dezan. Vale. Orduan, eneritz, mezuan izan da palo elektriko kinukarixe. Vale, hori... Semaforoa da. Ondarru eta... Ez, hori ondarruko... Ondarrokoa da, ez Bai, da? ondarruko gaitxita Eta berretan. Bermeotarrez, semaforo nola. Ez, bueno, petxot faroli gaitxita berretan. Gauzi da... Vale, farola. Gauzi da ondarrun esaten dauila, ez dakitxe egize badan. Mito bata, betxatu. Farola esateko, luz elektriko palu posti esaten dutela. Luz elektriko, Ja. palu posti. Poste. Palu poste. Bueno, ez dakitxe hori mito badan edo ziria sartzen ari badiren, hau da, adarra zoten. Adarra jo. Bermion esaten dugu, Wow. gaztela esaten da ulea hartu. Baina euskeraz adarra jo. Vale. Ez dut ulertu, baina ez da ezer. Zer da ez duzuna ulertu? Dena. Dena. Inglés ez esan? Inglés ez Batu erazaltxago explike. Bueno, sí. Bueno, gauza da, zelan da faroli batuaz. Farola, de toda la vida. Sí, Kaleko, semáforo. Ez, farola. Farola. Argia farola. ematen duen postea. Vale. Orduen, Faro. mito bat dau, Vale. esaten dana ondarrun, esaten da bela espainoletik hartute, hori luz elektriko palo postie, argize ematen dauelako. Igual ez da mito bat, Nik uste mito bat ala, inok ez da berabiltzen hori. Pentsa, bai. Non erdako ondarruko lagunik? Ondarru zen hori faroli da. Bai, Detxuko ondarruko non hori? udaletxera da etxu. Udaletxe. Domekan. Bueno, gauzat, ziurazki txantxa bat izango dela. Vale. Ze ondarrun ere oso euskera berezia daukate. Bai. Guk daukaguna beren bezala. Orduan, Bai. aiai adarra jotzeko edo, ziria sartzeko edo, basilatzeko edo, esaten dute hori. Oso ondo. Parola esaten dutela luz elektriko palu posti dorlako. Bai, batzuk esaten dabe, ondarrun kajeruri, Bai, diru kajero ataten. automatiko, Bai. diru atarat Bai, esaten bai, dabeila, esaten da, paretako diru edo Bai, paretako diru. izenlei. Guztot inbetaten zauzila. Benetan. Nik hori horrek hausik entxugote, bai, uste dut mitu etizela. Ez daku ondarruko kontaktore bat. Ez daku TikToken nonor ondarrukoa dena. Ondarrakoa dago TikToken? Ondarru edo... Nonor, ondarruko nonor dago. Ondarru edo Andorra. Bardin gozku. Andorra? Ondarru da... Andorra? Ondarru da Andorra lez, bai zergak pagaten diez, Berton. Oso ondo. Laguna. Oso ondo. Ok. Eta hemen gaude, hemen dago gurekin Gatom. Bermeoko musikaria da. Musika oso ona egiten du. Eta, bueno, zer plazera da Gatom izateko gurekin. Hemen gauz, bai. Venga, elkarrizketa orduen. Eskotega, Eskot, bai. elkarrizketa ordua. Hori da. Ongietorri eskoten elkarrizketara. Oso ondo. Gatom, zein da zure artisteko izena? Gatom da, ez da? Gatom, bai. Nire izena da Inigo, bai. Bai. Gatom. Zergatik Gatom? Histori luzie izan leike, bai, unibertsitatien lagunekaz bromatan, azkain Inigatom, eta hola geratu zen, osea, Segi. apur bete, holan, improvisau, Vale. bakizu unibertsitatien ke asko, Bai. eta Gatom.
eske asko hartien idea hori. Ni gatom, hasi nintzen musika egiten, zelan, gatom. Oso, Eta aurrera. Eta geroztik, zure eszenatokiako esena gatom da. Bai. Oso ondo. Zein da zure estiloa, zer estiloa, musikako estilo egiten duzu? Nik rap esango neuke. Esango nauen, bermiotarrez. Bermiotarrez ingo espazio ulertuten. Esan, bale, holan... Zure abestien bermeotarez kantatzen ari zara? Bai. Ari zain zara? Bai. Ari zara? Ez da ari zain? Zara, ondo. Itzen zube, bai. Bai, bueno, esketan lehenko gunik ezintxago eskatu dana, bez? Ez. Adibidez, ok. Zerbait entzun aldugu? Bai, adibidez... Bitu apendakote ziberrutxegaz zinzune hori, hau? Bota hori, ziberrutxegaz kolaborazio bat egin. Hau da gatomen abesti, gatomaren abesti. Ziberrutxegaz batera. Oso ondo, siberutzekin? Bai. Oso ondo. Nik uste daukanea aso, ez eune dagoela, no? Big up on the Rastaman, and that is Dunkin' Woman. Welcome to the Guyana. Nena itxaitz bertan. Itxaitz, bale? Festivala. Nola du izena abestaria berriro? Pulpo. Pulpo. Bai. Izena purtio gutxi hau. Oso jatorra da. Lena Mauleen, musika freska eben. Gitarista peio da, beste gitarista den. Bai. Elektronika regez kankin. Hau, Petxe. Lena Mauleen, musika freska eben. Hitza hitz laginak biltzeen. Oiga rapapapam denak ari dantzan. Festivalera Baguzen katonen zati deia. Rapapapam denak ari kantan. Amen dator. Freska eben. Hitza hitz laginak biltzeen. Oi, herrixe garbi udaletzi loi mozorrorik dantzibarik sistemien morroi izan barik ta izen barik ezin leike bizi horregaitxik siberrutzek argi dino beti Rompopopon mauletik bermiora Siberruz ragamufin originalez baila Rompopopon mauletik bermiora Laguntasune lan duten right now Bana-banan duten du maitasune leko danatan Lan duten du nortasune bana-banaka goizetan Erritmuri emoten zuek garabetiko zorginen ondoren gu hori Zerorantxateren eskuek Lagun hartin beti gugana etorri Ta beti bardin Tirorik barik baie beti pozik Gudari baita unity Oidek. Ok. Ba, bueno, orain regera antxein dugu gehiago, baina bai. Rap, reggae estilu eda... No, bai, polita. Polixe. Politxe, bai. Polixe. Ez ere, ez dutu lertu, baina azaldu mesedez. Bueno, baina pulpori ere, segurazki ez. Ba, ziur. Zaila da, baina polita da, musika polita da. Bai, da, abesti hau da, apur bat, hau, para gutxi momentu bat, hori zan, festival bat erako, bertan Maulen egiten zan festival baterako egin genduna bestia, elkarlana. Eta zu gonbidatua... Bai, gonbidatu moduen, bai. Zerbait abesteko. Bai, hori da. Oso ondo. Eta zer gehiago daukazu? Ba, momentu honetan, Exitus Band taldiegaz gabiz, talde instrumentala da, musikarizekaz, bateria, baju, eta gero askotan bertan egunien batzen dan musikariren bat, bai, beti dago ongitorrizek. Eta adibidez orain witchy pintzen dagoen hori, ondo, bai, bipin hori. Exodue. Hori da, Exodue. lehenengo albune, itxosora Exodue. Exodue da. Da, purbet, Bermioko arrantzale kutsu hori hartun dezelan lehen juten ziren itxosora pila bat denpora arrantzan, famili jemen zitxe, eta apurbet, mesu hori dako diskuen ziar, ba, bueno, ez da guztiz sorti, baina kutsu hori bai. Polita, no, zondo. Guazen. Dale volumen hau itxi.
esker Eta ederkan. zune banan duten dimentsionetan Gorrotu ede balde dauk izakizen izaeran Azken egunetan bibreten uin altutan Buru bera bajaten dun arren batzutan Bizotza bero daku azaldu aldu labur Esaten du gero arte eta ezagun Bizotza bero daku azaldu Zer den legia? labur Zostutera Law usen or law? gizakizeri berotuten lagundu Lay of the coast. Law of the coast, lau. Ostako legea, inor botata itxasuen bilat, aurkitzen bazu inor botata, jaso eta laguntzi. Orduan, itxaseko lehen legia esaten dabe dela. Kostako legia da. Nice. Apurtxu bet mesue da beti elkarlana nahitxi gauzek, egozentrismo itxitxe alde batera, eta... Nice. Hombre, eske musika polita egiten duzu. Itzen dagoena da asko. Asko, bai, larrei. Niri dau bat gustatzen estena non dago edurtxetakue. Ba, ez dago hemen. Bueno, hemen kolaborazio bat, Michele Crepegas. Michele Crepegas, tal. Kolabo asko. Ode Llegas, bai. Odei Llegas, bai, hemen dago Odei Llegas. Odei Barroso, ezagutzen Bai, duzu? negeitzen bat, bai, Odei ezagutzen zuen, pentsan du, bai, etx. Bai. A ber? Kolaborazio baten gendun. Bai, eta batez be mogiten nahi hor, rap reggae arluen, eta orain gabiz bigarren diskuegaz exituz banden, bigarren diskuegaz. Vale. Da, zan, itxosora exodue, orain izango da, itxasotik bueltan. Oso ondo. Ez dut Lana. ulertu. Repikatu mesedez. Bigarren diska hau, Aha. lehen diska da itxosora exodue, itxosora bidaia. Ah, vale, eta gero Eta orain, bueltako. bigarren Ah, izango da itxasotik bueltan. Nice, como Lana historia. egin da gero, bai. Bigarren aldea, bigarren zatia. Bermeon etorten ziren bueltan, Bai. uda eta gero iraian, Mhm. eta Andra Maizek edo Bermeoko festak hasteko. Bai, Eta, oso ondo. eta batzutan torten ziren, ardaue kargaten barriro. Oda, Ah, ardoa kargatzera, eta gero berriz bueltan. aha. Orduan, galdera bat dut, barkatu, Witchy. Lehen, galdera bat dut zuentzat. Itxasontzi sartzeko, Bermeotik, normalki noiz urtean, noiz pasatzen du. Temporada desberdinak dauz. Arraina hartzen dauen Arraina, arabera. azokan, Ez, adibidez, dau atunaren temporada, bai. berdelaren temporada, antxoaren temporada. Orduan ez da vale. beti udan. Arrainaren arabera. Hori da. Ba, ortetan dabe batzutan antxoa bila. Hilabete batzuk. Gero beste hilabete batzutan atunaren bila. Vale. Ok, arrainaren arabera. Arraina, bai, hori da. Vale. Gero temporada batzutan ezin dabe arrantzatu, ez ipitzen dabe beda. Osa, beto bat edo. Da, hori asko aldatzen da. Bai. urtien arabera. Ez da olibio bezala. Ez. Beste ez como Bai. animalaren bezala. Oso ondo. Bai. Baixa, azkenean batzuetan pilo bat kilo arrantzatzen dira, eta orduan ja kupoa betetzen da. Mhm. Zer da kupoa? Kupoa da... Bakarrik arrantzatu aldozu kilo kantitate bat. Ah, vale. Hortik aurrera ezin dozu buelta behar zara. Ados. Mhm. Eta behar bada hilabete hasieran bete dozu kupo hori. Eta orduan ja bukatzen da arrantza demoraldia. Oso ondo. Arraino horrekiko. Oso ondo. Aurkekiko Ez, arrain horren, osea, zuk denboraldia. imaginatu, ni daukat itxasontzi bat. No antxoa bila, eta bakarrik alditu eta arrantzatu 2000 kilo. Mhm. Arrantzatzen baditu lehenengo egunean 2000 kilo, Mhm. temporaldi horretan ezin dut gehiago arrantzatu. Antxoa. Vale. Limited capacity. Oso ondo. Guazen, entzun. Aurrek bultza berbadu sorkuntza zinez aliteke librea izan. Barruen daku gure guda. Baina orain ertzen garaia heldu Igo da. mesedez. Bermio, Pixka eta- Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga.
Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Oso ondo. Drone polita da. Bai, odeien instrumentala da oso ona. Adibidez, Aha, ondartza da. Justo hor egon zen John zurekin Bai. elkarrizketa egiten. Leku bera, Bai, leku bera. ezagutzen. Bai. Ezagutzen dut. Adibidez, odei da Baionakue eta lagun handize eta berak estilo hor, trap drill, estilo horretan rap ilune, instrumental oso interesgarrizek egiten dauz. Basue oso ondo lantzen dau, eta bai, nire ustez, Ni. bai, Polixe. Bitu, sakin guanzo. bai, Politxe. hemen sakaran hasikerak Politxe. otemak asustopa hor, Politxe. hor kanalan. Ze politxe. Mi esker. Ok. Asko ikasten ari naiz. Nahi. Bai, zer nahi, izate, ja, gutxi be, nasta izan dago, mutilek, Hor alzutopa Lil Gatom, Lil Shakara, da Lil Danak. Hauntzek izan zule txe, hori polita, politxe, Politxe. da aita, aitxe, adibidez. Hori ta, Ta, txe, txe bihurtzen da. ta, txiskia, ez da txiskia. Aita, zakatizkia. aitxe. Bukaera, maitzukeria, hau da bukaera, Aha. ta, bermion txe bihurtuten da. Txe. Aita, aitxe. Aitxe da. Bai, Aha. Bai. Aita, aitxe, zer gehiago. Adibidez. Adibidez. Aita, aitxe, Amabitxi. maita. ez, bai, Maita. igual haitxen kasuen bakarreta hori. Bai, Bai, que justo atrapado talan polita, Bai. politxe, aitxe, aita, aitxe. Politxe. Polita, politxe, aita, aitxe. ja, Que igual bai. tana igual maitzuen bai. dana, Ta, bai, izan leke. Aha. Ez que gube gure artean dudak. Ok. Etxeko lanak dako zu Aha, bai. hemen bermeotarra.sital.eus. Hor Oh, daukazu, Bale, hor da oso lan, bale, hainbeste hitz, pilo bat berbadako zuzor, berba pilue. Bai, lehen ikusi du bat adibidez, aberize. Bai, aberize. Osa, Azaldu, bai. soratute zauzela esateko. Aberiago. loko. Mat, bai, aberize dako zuguruen. Aberize nago. Aberize nabil o aberize nago? Zer hobeto. Aberize dakozu, daukazu. Daukazu, nik ez, zu bai. Bai. Oso ondo. Ni zoratuten hau, bezuk dakozu aberize. bitu, hemen daukat. Eskoteri erronka, aberize, matxura. Aldazan matxura, definizio bat, edo Bai. apurtute dauela, esateko. Pero ja, eskot, Gaztelakoa, Aberia, aberia. erderazko aberia. bai, zure programa dalez, ni cojono nazolan berazka, holan taka, eta zuk esan, Ja, Scott, edo stop. Stop! Scott, Oh, clipping. Bitu, tak, aiztie. Aiztie, ok, aiztie. Erdi edo oso gezurtia. Zentzu ez berdinaz erabilia. Ok. Aiztia zara txo! Hori esan guri, aiztie da. Ez sinistu ezebe. Aiztia hu da. Bade ez dakue da txo. badazpadaku datxo. Holy shnekiz. Aiesti haue da. Bade ez badakue da txo. Abesti haue, nola esaten da hori? Aiestioai da. Hau behar bada zuzendu behar dute, eh? Aha. Ze, Berba- hemen ikusten zu aiesti haue. Aiesti haue. Ikusi, hau Aiesti haue da. konpondu bidot. Aizti haue min bidot. Aizte haue da. aiztia, hue. Ba ez Vale, vale. badaukue da. Bai, berba hau Ba, ez da eskapadu erabiltzen, etxatxo. bai, Wow. Buah. Ez que... Guk ere. Aitxinarra bakize. Aitxinarra ba. Ja, esan zu beste bat, zira. Ok, esan guazen, ez beste da. bat. Zein? Guazen. Spin the wheel. Joen beste letra batera, Ah, claro. adibidez. Zu kriston potruk daskauzu eskot.
Mi esker hortzi hori ezateagatik. Motroek diz barrabilak, cojones. Bai. Ja. o balls. Esan... Badakit, You have balls of steel. egia da. Bai. Esan beharko. Egize da. Ja, Egize da, egize da. Egize da. Esan... Baina beti esan dut, bizitza laburra da, motxa da. Orduan, Bakizu zer dan, motxa bermion. Bai, ez da, bitu. Motxa da itxusia. itxusia. Bai. Zuentzako Itxusia? bat laburra da, Laburra da, fraka motxak. fraka Motxako da motzak. fraka itxusiak, adibidez. Vale. Bermion motxa itxusia. Itxusia. Bai, izateko- Bizitze itxusia da. Ez, baina bizitze al laburra revés, da. al revés. Bizitza? Osea, laburra bermion, Aha. zuka adibidez batuera esaten duzu motxa, Bai. baina bermion motxan esanaia da Itxusia. Itxusia. Bizitza itxusia da. Ez. Ez. Bermeoz, zer? Ez. Ez dutula. Al revés. Alderantziz. Itxusia hartzen. bizitza da. Ez. Ez, bizitza laburra da. Bizitza laburra da. Bai. Nire aurpegia Bai. motza da. Bai. Itxusia da. Hori da. Itxusia da Nire aurpegia feo. motxa da. Feo. Feo da. Bai. Vale. A ver, Motxa, topa... bermion motxa da feo. Orain ulertu Bai, dut. bai. Motxa itxusia da. Hori da. Ok. Bai. Feo. Feo. Bai. Bermeutarez motxa Bermion ez da erabiltzen. feo da. Laburra esateko ez da erabiltzen motxa. Motza, ez. Laburra, bak. bai. Bai. Oso ondo. Orain ulertu dut. Bitu, hau, amendako ziz bat, asko ulertu duzuna. Mandanga. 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 Mandangi. Ok, moskorra. Moskor mandua. Nagitasun. Loasma. Loasma. Okine jauen mandangiegaz aurrekue be ez tau ikusten zan. Hori da, eukiduen Moskorraren ulertu dau. Badakizu, zenbat hitz ulertu dut? Zero. Vale. Ah, bai? Okin Ikusten, da ikusten. eduki. Okin jauen ez, okin jauen mandangiegaz eduki edo euki duen moskorrarekin aurrekoa ere ez du ikusten izan. Oh my god. Wow. Okin Ez dau, jauen ez dau, eduki- ez du. Bai, Edo ez dau. zuen. Ez zuen. Ez zuen. Non, Edo ez dau, Bueno, ez zuen. ez que ez dau, Aurrekoa be ez dau ikusten izan. Baina guazen. Let's go for it. Zer esan nahi du? Okin jauen mandangiagaz aurrekue ba ez tau ikustean izan. Ondo? Bai, euki duen moskorrarekin aurrekoa ere ez du ikusten izan. bitu hemen beste akats bat, beste okit, dako horror. Claro, Non. eske hor mandangiegaz Apunten bido. moskorra izango zen, baina batueraz egiten dugu mandangarekin izango litzateke. Baina zer esan nahi du Bai, mandanga? neu nuen. Moskorra. Traduzko. Moskorre como borracho. Bai, aur nuen neu. Ahí ba. Itxi. Mandanga, moskorra. Esango zandan, okin jauen mandangiegaz aurrekuebe ez dau ikusten esan. Benetan. I was so drunk, could even see what was right in front of me. Okay. Ez da of me. Of me, yeah. I was so Ni drunk. ez berak. I was so drunk I of couldn't he. even see what was in front of me. Ez, Of he. Okin jauen, berak. Oh, Ez him. nik. Ja, bai. Hori da. I was so drunk, Nick. No. No. Bera. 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 He was so drunk he couldn't even see me No. or him. Okay. He was so drunk he couldn't even see what was in front of him. Yes. Yes. Vale. Ekilikoa bermeon. Orain, Hori da ekilikoa. Ekilikua. Oh, polita da. Nola Eki, li, ku, a. Likua. Likua. Ez dakik guztela idazten da. Ez baina, hau Ekilikua hori da. bai, hori da. Gauza da, ekilikoa datorrela antxinako gazteleratik edo. Oso ondo. Orduan, Bai. ekilikua hori da. Ekilikua. Bai, Oidek. Bai. Ekilikua. bai. Ok. Barkatu non dagoen. Bueno, da igual. Beste bat, ala. Bestea. Beste bat. Bai. Baina mandanga da moskorra. Mandanga. Sin más. Bitu, Mandanga. witxi, topa juen emon bermitaran goizen klik, aurre izen buruen, eta topa moskorra. Moskorra. Bai. Moskorra idatzi da topa. Moskorra, Ah, moska hora da. bai. Entzun duzu, hartzi? Begira, hor dago. Shit-faced. Hartzi du, hori da, shit-faced. Nice. Juen berau, Mandanga shit-faced da. juen berau, bitu, adibidez,
Berdela. I got you, bro. Berdela ezagutzen duzu arraina? Berdela zer da berdela? Arrain bat. Arrain bat da. Bai. Baina, berdela, arrain bat da. Zelan da erderaz, berdela? Berdela erderaz, Berdel. Besteren badako. Berdel. Edo inglesez. Ez. Ai, zelan da. Jarraitu naza zuen euskera bueno, ikasten laguntzeko, kaixozkot naiz. Berdela ere moskorra izan alda, Bermeon. Vale. Berdela, baina kasu honetan moskorra. Osa, zelako berdela dakazu. Osek, aia gazamentxuten da. Zuk, zelako berdela dakazu, eta berdela da arraina ere. Baina da, zelako moskorra dakazu. Kaballa. Gauri, kaballa. Como eres muy borracho, Bai, como berdela. bai. Berdela zaude. Kaballa. Berdela zaude balizoko zauen? Berdela zaude? Ez. Berdela zatoz. Ez, berdela dakozu. Berdela dakozu. Daukozu. Bai. Berdela daukozu. Como tienes Baitu peder matxu, bai. el pez, Sí, la araña. sí. Vale, Hombre. jun berau. Hombre, Jun berau. berdela. Bitu, hau, ikomelaue. Jun gorau. Ikomelaue. Beste bat, jo, Da. Okay. Tu beste bat. Sinonimoa da. Moskorra ere sinonimoa. Ikomelaue. Y como... Oh my gosh. Ikomelaue. Iko me laue. Bai. Beste Berdin sinonimo. erabiltzen da, bai. Bitu, adiez, Okay, kaka. Bai. Kakao, bai. Mandangie. Berdela. Ikomelaue. Kaka. Kakota. Kinpulie. Bueno. Kimpulie. Bai. Dena moskorra Makatxa. esan nahi dut. Makatxa, bai. Makatxa bitiku da, bai. Makatxa. Makatxa ordize. Makatxa. Vale. Ok, ba... Jun berau? Turtulo. Turtulo. Zer da hori? De moskorra ere. Oh my god. Bitu UFO. UFO. UFO da ovnia bezala, Ez, Inglesez, ok. Moskorra. Inglesez. UFO erderaz da, ezta? Bai. Inglesez, esan dugu drunk, ok? Ere bai, shit-faced. Shit-faced. Hemen esan dute, ezta? Artxik esan du Bai. shit-faced. Eta gero esan du... Atxurre bedino hemen artxik. Bai, bueno, atxurre... Esan du... Bai. Slashed esan du... Zer gehiago, inglesez. Esan dugu... Shit-faced, slashed... drunk. Ez que ez dakit. Asko... Bai, Jai baina, jai ez droga Ez da... alkoholekin, drunk, slashed. Bueno, Baina... baina bermeotarraz, Kaka. es como Topa bilatxaien. amaritzak daukazue, dituzte, Bai, eske Bermion... moskorra esateko. Ganea, pintxeko jentieri esizenak, adibidez... Pitxopote. Bai, mote. Bai, mote. Bai. Bermion... Alias, edo munduan ingelesez, alias, ezta? Alias? Pasatozu Bermiora bizitzen, mote bat ipiniko txue. Esizena, euskeraz da esizena. Segiduen, Amerikanue. Zital, Wichita, Gatom, hor dize, ezizenak. Esizena, bai, Bermion ipintzen dau beste batek. Ez nik aukeratu dut, Gatom nik aukeratu dut. Bai, beste batek ipinitxe, zu, sastar satize, beste eta... Nicknames, apodoa. Bai, nickname. Bermion pillo bat, apodo. Eta orduen Oh, wasted, bai, artzi, wasted. Ona da, wasted. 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 GTA-an bezala, wasted. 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 Ya no puedes. Mi esker, artzi, wasted. Hammered. Ok, artzi, hori da, txapelduna. Beste sinonimoa bat. Hammered. Atxurra, hori hartzunen. Hori hartzungoa da, artzi. Bai. Hammered, bai. Altxako deitu hartxiri. Artzi txakurra da, guys. Txakurra da, artzi. Txakurra? Txakurra da. Bere kontua da. Txakurraren Hoi kontua. hartzungoa txakurra da, artzi. Bai? Txakurra... Wow, berezia da. Edo txakurra... Magikoa. Txakurra polizia. Txakurra polizia. No. Txakurra magikoa da. Polizia ez. Vale, txakurra, kontu txakurrena da, vale. Bai, kontura. Jarraitu artziai. Oso ona da. Oso txakurra ona da. Topa txakur. Ez du topa ezer. Txakur. Claro, ze bilaketa egin behar da Ondo. aldanik eta gutxienekin gehien hartzeko.
Ze txakurrarekin gutxiago topatuko duzu txakur egaz baino. Zer esan nahi du? Esan nahi dudana da... Bilatzeko estegi zen. Iztegian bilatzeko, txakurra jartzen baduzu, txakurra osorik topatu behar dau. Vale. Baina txakurra laburtzen badugu txakur bat. Txakur bat, ez du esaten txakurra bat. Bai. Orduan txakurregaz bilatzaia handitu dezakezu zelan da... Bai, txakurra da. Bilatzen dituzun gauzak, gehiago handitzen duzu. Oso ondo. Mi esker. Zema eta luzeagoa, zailagoa topatzeko. Bai. Match egiteko zailagoa delako. Vale. Ez, bilatzaile gauz berbetan. Match, Tinderren bermiok Tinder. Match egiteko zebi behar duzu. Vale. Gatx dau. Match itxi gatx dau. Bitu hardakuzu. Estudizora. Bai, estudizora, venga. Mikrofono biztu. Beste. Beste rapero bat. Match gatx. Ula. Kanta barrixe. Oso ondo. Laster sartu kalean sartu da bestia, sartuko da. Guazen, Zer moduz lagunak mi esker etortzeagatik, pentsatzen baietz, oraindik exito asko izan zen gure atala, asko orain nire TikTok zuzenean asko ikasten ari nahi, politxe da, eta, bueno, eske... Ez da erraza, bermeotarrez, baina... Lehenengo gune esateko informazio asko da. Zer? Lehenengo gune esateko informazio asko, igual. Bai. Lego, después, nire zuzeneko ondoran PDF bidaliko nau... Vale, horrengo... Bueno, baina, nik uste nire estegiarekin. Hor, oinarrizkue bermiotara atrapatuko resumen bat. IE eta horrek ulertutie, ze bestela galtze zara. Nola esaten da? Adibidez. Resumen? Laburpena. Laburpena. Laburpenarekin. Laburpena egingo dugu. Popertxa nahi. Nahi ez. Sara. Sara, popertxa Sara. Bueno, Sara baino da. Da. Popertxaku da, zeu zer da, ez da pertsona bat. Vale, bai. Popertxa da, gauza bat. Mogiko rau adibidez, popertxaku da. Tripode hori ona da, ezta? Txarra izango bazan, bai. Popertxako tripode. Nire tripoda popertxa da. Popertxakue, bai. Txarra, bai. Oso ondo. Eta gero, txo, bro da. Txo. Juju zer da juju? Hori jutsu berak esan dau. Bai. Izen propioa. Izen propio, bai. Beste dari. Witchin... Ni nau esaldi bet, zue egin berroa, zen ni nau esaldi bet pentsaten, saio hau akabatzen denien, eskotek euskeratuteko, eta nau oso ondo pentsaten. Vale. Ni botako txat inglesez, eta berak inbidau... Bermiotarrez izan. Aldauen modua, leheneko gune... Lagunduko txagu osatuten saldize. Vale. Oso ondo. Bueno, urrengo, nik uste garrantzitsu da hor, gero... Ea. Ulertzu hori, Ie da. Txuke batu eraz pentsaten badozu, eta esaten badozu, etxea, nizu, bale, bermiotarez da, etxie. Vale, etxie. Gero, adibidez, esaten badugu... Batuan, etxea, bermeotarrez, etxie. Hori da. Gero, ia, ogia, adibidez. Ogille. Barro egile bat nahi dut. Bai, ogilen barra bat. Ogilen barro bat. Edo ogi bet. Ogi barra bat, bai. Hori deklinabideen arabera, baina esaten baduzu, ogi barra bat nahi dut, berdin. Ogi barra bat. Bai. Baina esaten baduzu, objetia bakarrik, ogia nahi dut, ogile. Ogile. Claro, ze ogia ez da, ogi. Ogi da... Berbie bera ogi da. Itxatxitxeako, ogia. Deklinatuten da... Bueno, estudio bat dugu garri buruz. Ia badauen da ize. Eta ie badauen, ia badauen da ie. Ie, oso ondo. Etxea, etxie. Ogia, ogize. Erraza. Eta gero, ie, ije.
Eta beste bat dago, apunta, beste bat dago. Vale. Eskua, Eskua. ua da ue. Ua da ue. Ua da ue, hori da. Adibidez, eskua Eskue, egal eskue. hori da. Atrapaue. Politxe da. Polita, politxe, ta da txe. Ba, ta, txe. Bai, ta, txe. Esasune polita, politxe. Da badakizuie ta erabiltzen dauela Uruguayen esateko zelan da ta. Zukalditxe. Ta, no, txobez bai. Zukalditxe ikasten nabil. Zelan da, zelan dutxutzen. Kalkize. Zukalkije. It's come like je. Zukalkije ikasten nabil. Aspertutan ari nahi. Gatxa. Txen da tuten. Txen. Bihurtzen da tuten. Aspertuten ari nahi. Txen, berdin, tuten. Hori da. Aspertuten ari nahi. Gatxa. Eta ekilikoa. Ekilikoa. Hori da. Ekilikoa. Eta mandanga zaude. Mandangi edakozu. Daukaz. Bai. Eduki. Daukazu. Oso ondo, lagunak. Bueno, bani badakote esaldiz, Ze polita da. Hola, eskotek, ez da euskera berbiotara. Petxat badakozule A bat bermiotarra. Lehengo... Abat lortu dut, ja. Lehengo saiorako A bat lortuti ez da erresa. Gatsa da. Oso ondo. Zorizonak. Bueno, lagunak, mi esker etortzeagatik. Badaukat esaldia. Badako. Venga. Nahi baduzu, nik botaten txut esaldia inglesez. Vale. Eta, bueno, gure ikusliek, zede hor, tiktokeruek ezagututen txoien artien, nik imingot hau Mountain Girl. Mountain Girl du dizena nire bestia. Bai, ezagutzeko aputxu bet, itxukiko entzuliek Scott jauna. Vale, lehenengo esaldia. Beste horien interesgarria da. Entzungo dalgu orain? La bestia? Bai, gure basuna azaldu, eta nik botaten txut esaldia inglesez, zure azalpen eta gero, eta zutako zu hor 5 minutu edo esaldia irauntzen dauen artean, euskera txeko bermiotara. Venga. Azaldu orduen Scott, zeure Guazen. Mountain Girl kantau. Guazen. Bai? Bai. Prest nago. Venga. I am now a river of rose where
Bat bueno, beia... Bat bueno, baina Iru, lehenengo Bai, egon nahi pentsaten, ezinezkoa izan zen. hau esateko hartu emon hau, esateko parekotasun, urrengoko bizita datorrenien Scott, ondo leki dela, gitarrarekin edo ez, guk bermiot hartutie beran kantaren bat. Debera bermiotara eskantateko. Hartuten zu desafiu egatom. Venga, ba, silaba tras silaba. Bueno, silaba edo zentsune, Ez, bai, silabak, oza, berak hola nabestuteko Bai. silabak bardin ipini behar. Ez? Bertzen zu zer nahi esan. Bai, oso ondo. Pasatu letra, eta nik silabak bermiotarra zipintzen da. Prest nago. Eta abestu bai, duzu. Scott, seguru, zure kanta deusestu ingo da, igual. Kakastu. Ez. Remix guapo bat izan alda. Bidea guapoa da. Bai. Bueno, Buena, esaldia da. venga. Ja, zen nire inglesa oso txarra da, bai. Hau inbizu, dadako zu tarte bat Euskera duteko. euskaratuteko. lagunduko txagu, Bai, Bai, ia. eso erreza. Lelau berakia zerrela donatara, Vale, ok. da gero gu gutxungo gara lagunduten. I have come to Bermeo, to Gatom's house, to eat bread with his father, and I've gotten bored. Bored. Aspertu ingela. Okay. Ostabe. I've come to Bermeo. I've come to Bermeo, oso ondo. I come to Bermeo, to Gatom's house, Vale, to eat bread bai, with his father, bikaina. and I've gotten bored. And now, or Bored, or no? I'm bored. I'm bored, eso es. Goten kanpora, Vale, goten kanpora. bai. Oso ondo. Nik goten beti sartuteo ze da... Itzuli behar dut? Da Gokun semie. Gokun semie, Gokun bigarren, Dragon Ball Goku, Bai, Goku. bigarren semea Goten. Da. Bueno, hor daue Bai. erronka edo desafiue. Barbion nahi pentsat ezot, izi geon, pero bueno. Goku, vale. Ok. Itzuli behar dut? Bai, nahi baduzu Bueno, zure kantaren besteren kantaren bat entzuten dugun momentuan. Vale. Hau esarazu, no? Ez. Zer etzu behar dugu? Imini... Eskotun, hau zu zara? Bai. Imini Bai. esan zuen esaldiz, hamen... bai. Idatzi. berton. Imini beran kanta bat, eta idatzi berton. Bai. Ba, ikusteko gizaldi hori. Gope, astu dazku, ja... Esaldiz. Baina, bermiotarez? Ahaztu zaigu esaldia. Bueno, alba duzu. Bestela Bueno. batueraz eta gero bermiotarrera hortik. Venga. Bai, batuerera, gero bermiotarrera, bai. Ok. Bai, azterketa da, Vale. I've come to Bermeo to Gaton's house Gatom To Gatom's house. Emegaz da, to eat bread with his father, and now I'm bored. Eta lehenengo komiek endu. Zta? Oh, Bueno. Kendu, and now I'm bored. I am Hobeto. bored. Vale. And I'm bored. Vale, I have and come now. to Bermeo, zelan esango ze lekizu. Venga. Zelan esango Etorri zenuke. nintzen Bermeora. Edo naiz, ere balio. Oh, nice. Txuleta dako zu, Baina da orain, ez da? Orain? Bai, have come, bai. I've come to Bermeo. Bermeora etorri nintzen. Etorri naiz. Bai, Bai. Idatzi. idatzi. Bermeora etorri naiz. Bezala esaten da naiz. Gatomaren etxera. Zelan esaten da naiz Bermion. Nahi. Ah. Ok, baina batua... Vale, lehenengo- barkatu. Lehenengo batua eta gero Bai, Bermeotarrez. bai, bai. Bermeora etorri naiz Gatomaren etxea. Ezta? Gatomen etxea. Etxera. Zure aitaren ogia jateko. No. Bai. Zanek, Bai. Bai, Eta orain, I'm bored. aspertuta. Eta orain, aspertuta nago. Vale. Oso ondo, hombre, eske... Ide ona da. Asko laguntzen dit euskararekin. Jateko esan dau. Txuk ipini esaten dagoen moduen, segero aukera asko egon aldia, bai, ondo da hori. Ondo? Bai. Eta gero? Eta? Eta orain, lanpetuta. Aspertuta. Aspertuta nago. Zetaz, ez da?
Aspertuta Orain nago. atxe barik. Orain ez dako izkimutu, Eta orain Eta aspertuta nago. Ez que hau superidea no da, dislexiko. Bai, eta orain aspertuta nago. Bai ez li eskot, si aspertu ez egaz da. Bai. Eta orain aspertuta nago. Aspeiteako. Aspertuta nago. Orain, Aspertuta nago. ez, Eta orain esan dago asko aspertuta txiku nago. dela. Ok, eta orain Esan bermeotarren. dago, zelan esan da, eneritz esan da? Zer esan du? Eneritz asko itxiku dela, ez da? Askoitxi, bai esan dago. Aspeiti bueno. da, askoitxi. Bueno. Hortzek egin jo nit jokugaz, bai, Ah, ez vale. barik. Vale. Ok, ordun. Bai? Bermeora etorri nahi. Bermiora. Bermiora. Orain itxibe da. Vale, Vale. Bermiora etorri nahi. Gatomen... non dagoen. Etxie. Ez, hori berdin. Gatomen etxie. Lekura berdin da, berdin, etxera, Bai. berdin. Etxera. Gatomen etxera. Bera aitaren. Barkatu, bera aitaren. Bai. Ia, berriro non dagoen. Bere, ai, txen. No? Bai, bai. Ogile. Bere aitaren ogile jateko. Ia, zelan zauzen idazten. Odize, sogize, Ogile. Bai, ogize. Ondo. bai, ogile jateko. Taurain. Bueno, orain ez dakar, ez da? Bai, no, bueno, vale. Bueno, Lehen bai esan dago. Bai, ez da Bai, bale, esan dago ez da bidatxi, bale. taurain aspertuta nau. Nau, orain. Nau, bro. Nau. Nau, txo. Nau, orain. Nau. Nau, txo. Nau. Taurain aspertute nau, txo. Ok, zer moduz. Bale, Orduan da, bere aitaren zelan emingo lekizu hobeto. Bere aitaren hor alda ipini, beste batera. Bere aitaren. Zelan da, aita. Ikusi Bai. ta. Aita, bara aitxe. Aitxe. Bere aitxeren, Aitzen. bere aitzen, Zetagaz, hori ez da. bere aitzen ogile, Ogize jaten, eta orain espertute. bere aitzen ogile jaten eta orain espertute nautxo. Orduan, Nau. segidan esango zen. Bermiora etorri nahi gatomen etxera bere aitzen ogize jaten, eta orain aspertute nautxo. Baina bere izan alda beran aitzen. Beran. Bermion gizago esaten da holan. Beran aitzen, hobeto. Bai, bera. Baina bi bokala elkarrekin han Eta aspertute ez dakik ari ez da? duzu. Bai, Bermion holan esaten dugu. Como liaison en français. Ja, N. ez, baina... Cuando hay dos vocales, Bai, pones en la N, ¿no? bai, izan leike, Sí? beran nahi... Porque normalean Bere aitxe, beran nahi... beran bai. ez. Da, beraren. Beraren, hori da. Beran. Beraren aitaren. Hori da. Beraren, Ok, bera. ez da liaison. Beraren. Barkatu. Beran aitzen, Aitzen, Aitzen. Bai, Bueno, ese da, ez da. Bermion, osea, Sí? zetagaz idazten dugu igual, Sí. baina ahoskatu Pronunciazko. dena da ez. Bai, Bizkaian gitxo gara berat dena da ese. Dena ese da. Apur bat igual markau hau edo ez. Ja, Bai, bai. adibidez Gipuzkoan asko aldatzen da. Interesgarria da. Bai. Bermiora etorri nahi, gatomen etxera, beren aitzen ogixe jaten. Ogitxe. Beren aitzen ogixe jaten, eta orain aburritxe nautxo. Aburrite nautxo. Da, en vez de jaten, hemen alzu esan. San biaren aburrite. Jaten. Ok, Esan biaren bermiora etorri aburrite. nahi, gatomen etxera, beren aitzen ogixe Jaten. Ogixe jaten, eta orain Aburrite nautxo. Aburrite nautxo. Ostras! Txalo, bero, bat. Seguri, lehenko egunien, Bai, txalo bat. Eta ganea, gatonen aitzek, dako naizena Enrique. Vale. Enrique ¿Qué pasa con Enrique? Enrique Diñotxu. Euskal Water... Enrique gazte badauz... Artzi? Ia, zukingo zu Enriqueena. Gure laguna, hartzi esan dit. Hau da Euskal Waterboarding, tortura bezala. Bai, apurbet, bai. Orduen, zu Enrique zara,
Eta Enrique ze zango zantxon. Ogize zantxo. Txetxo txu. Txetxo. Txo. Txetxo, esauzitzen ogize esaten. Txetxo txu. Biberak amaitzuko ez da zuz ogizenak. Txo, txu. Enriquen. Oda hori da, Como moduen, trabalengua. zu, Ah. txetxo txu, txo, txetxo txu. Txo. Ez que, txetxo, da, esaten zaiona, zu baino gazteagoa da norbaiti. Vale. Baina normal muti esaten da. Txetxo. Txetxo. Ba, Como ez da... Txintxo. Ez da oso despektiboa, baina... Bai. Apur bat, Como Checho. txetxo. You Pabille. little shit o... Y chiquito. Reo, ¿qué andas? Hey, Txetxo hey, txu. chiquito, chiquito. ¿Ah? Chiquito. Chiquito. bai, Hey, txo, chiquito. txetxo, Hey, txu. txiki, Chiquito. Da, txu, da hori Como da... contuz, ¿ah? Bai. Da txikitasuna do diminutibo esaten Bai. zaiona gazteleaz. Chiquito. Ia, zer ingetxo Enriquek. Checho chu. Txetxo txu, kafe loiz era etorri... Ia. Ez da kafela. Ja, bueno, ja, ez da begizet. Zango txua. Esan zuen berbakaz. Bai, egiza horieko, hamen... Bai, listo. Bai, uste dut, Ja, gaurkoz bai, eskotek... buruk erremetako txostan txian. Neiku dakola. Bai. Bitu, ja, dako, zemat like dako zuz? Like asko daukat. Da bakuzetan... Baina orain eske... Bakuzetan like Hartzi dermion. gure... Like dermion, da gatz bako zerbait. Bai. Like? Zer da like? Like da ez daukana gatzik. Ah. Janaria adibidez. Oso. Janaria Sal. hau Sin sal. liketa dau. Edo like edo. Esto jakinik, bitu, nik... Ez da itxe ondo. Ia etxa hone. Adibide bat imingo txut. Lik. Ia Like is like, right? hori da. Oso ondo mi esker etortzeagatik zuzenera. Hau zer da ba, agurentzako txatekue, hau txateku like dau. Ah, vale. Like dau txatekue, bota zazu gatxa. Soso. Bai, Soso. ez dakoela gatxik. Zer da soso? Soso, gatz bat gabe, Bai, zer da? Janaria, Zenaria. gatz gabe dagonean zelan egoten da. ingeles ezelan deitzen da hori. Bai, es como bland. Ba, soso, espainolez, bermion, like. Like, oso ondo. Mi esker etortzeagatik lagunak, orain bukatu dugu nire zuzeneko. Amaitxu du. Amaitxu du. Mi esker txutki erratia gomidatzeagatik. Zuri eskot. Eta, bueno, datorren iabete egongo gara hemen berriro gauzak gehiago ikasteko. Eta, bueno. Altxagu esan, gaurko kaizo eskoten irratxaiuri, ez zu esapurtxuet como eskalope batelez, burue. Eskalope da, euskalope bat. Hor dago zu. Bueno. Pero, benetan, mi esker gomidatzeagatik eta etortzeagatik, ikasteagatik, orain prest nago Bermeoko lekendaria esateko. Alkatie. Bai, pentsatzen baietz, ezta? Laster. Zer iredzitzen zaizue, Nik botu emoten txut. mi esker. Lelau, be bat atara bizuek itxienez, Be bat. Pixkanaka. Neskak ligeteko C2. Okay. Bai, alkati izateko be bat gitxienez. A ver, segundo bat, ze benetako Enriquek Benetako Enriquek idatzi dozku. Bat. Benetako Enriquek idatzi dau, WhatsAppera. Da zer nio, Eta digo... a ver, Mi esker Enrique bai, dino... idatzeko. Ez dago direkto bat gaur. Ni neu gaurko ogize jandot. Eta ez dago eskotentzako. Bueno, eskerrik asko, Kike, ondibili... Ondo ibili, zintzo ibili, txintxo ibili. Baguez, euskalopiga, sarrano pentsa eta lengu iluna. Venga, agur. Polemika eta odola ez da omazna, guztiek ja nahi dute euskalopea. Irentzi dituzue gure lerrokadak, guztiek ja nahi dute euskalopea. Negar egiten ez etorri gugana, guztiek ja nahi dute euskalopea. Naiz da gure rimekin duten betekada, prest daukagu euskalopea.
gure praterreti jaten da barra ematen, kritikatzen dute erakustoki gabe. Hip-hop kulturan hartu nuen parte, borroka gure arte, a.k.a. aperlaik bate. Guztiek ja nahi dute euskal lopea, atxazu lotea, ase bikotea, ezin garaitu naizta izan sortea, konturatzean galtzazuko nortea. Etxaret helduko medikuko zitara, barneko ikara raperuren bizitada. Bistan da talde ederra datorrela pistara, ranolenguta euskeraren talibana. Hauen diskara salto egin du laguna, egin haute dizka hobetzea sarduraduna. Gaur egun behar dena dela elkartasuna, barain elkartu gara heldu da zuen eguna. Polemika eta odola ez da omazna, guztiek ja nahi dute euskal lopea, irentzi dituzue gure lerrokadak. Guztiek ja nahi dute euskal lopea, negar egiten ez etorri gugana. Guztiek ja nahi dute euskal lopea, naiz da gure rimekin duten betekada. Prest daukagu euskal lopea. Euskal lopea nahi zuten Michelin izarra lortu dugu, irentzi dut osori seguru. Argi dago zer den saltzen duena, horixe da segitu genuen errezeta. Hala ere panorama zego importa, ilotxak lurperatu, egingo dugu topa, geratera sasu. Ronda bat asko rapeatzen dute, ta ez dira raperrak. Badakizuen irizena, badakizu guztia, lehen guta raperua nahi piztu da piztia. Azaldu da de abrua, aldatu dut orpegia, nire mezu gabeziak hankaz gora utzi du Euskal Herria. Fakik urriña nik atezalea naiz, Nafarroa is the place, kontrabandista for life. Bai esan dakoa, nire harima ustel dago, raper txarren energia jan dudalako. Sartu zure musikai burtsurotik, aiekatu nintzenean esan zuten ausit. Gorrotatzen naute, badaki zergatik, ez da flowa, ez da euskera, jarrera ez besterik. In my mind, biorentxe eta maitasuna, zainduko ditut familia eta lagunak. Hip-hop gordin, euskalope kurruzkaria, Peru eta rano sukaldariak. Rapero, segiten duzu zu gabestionetan. Ja, Gubiok ez ginen arerioak gara. Eske, entzun nuen beste gunean, irunaldeko tipo batzuen abesti bat, tio, ezakit ezagutzen bai. Rapero batzu? Bueno, bai, edo hori esaten dute. Sabor. Zuei esker elkartu dira bi tipo zorrotz, bi hotxez bihotza satitzen odola hotz. Banekien Fuenterrabiako txarrena sinetela, ta hori entzunda etxarete gelditu motz. Gure aurka egin nahi ez dutu lertzen, baina tira nik ekarri nuen bifa Nafarrerira. Piztu Bilboko 8 barrak zuen letra danak elkartzean geratzen dana, baino beak dira. Santutxuko mehen txisteak zelako pena, oso garrotasuna dugu guk oinarri. Fan gehiago dauz arrano eta raperurena, gorpuzki zenak baino onjarbin, gezurrak esaten ea sinesten ditugun, osotik egiten dutela hainbat rapi ilun. Zuen merka-merkea lortzen duzuela nun, ez natu ja lagun onjarbi ez da irun. Protagonismoaren atxetik GBK, galtzaile eta paketen kolektiboa. Txarrak direla esatea ez da beharrezkoa, euren diskantzutean argi geratzen da. Antzerki konpainia bat baino ez da, euren bandera lapurtu nien jada. Erosi nahi zuten irabilua, baina zinezkoa lehen guzo zuten lebela.